Azken urteetan ustekabian harrapatu eta engantxatu naun talde bat, Wilco estatubatuarrak. Dut talde handian 3. lana, eskatuko rapiloak. Hasieratik hasi eta azkenengo kanta arte. Galdera zailena izan da haunetzat. Kantu baten bila 10 gora atea zaizkit, baina bat beti ondana, txikitatik lehengo ensaiora arte, Circle of Life, The Lion King. Heriotzaren begiak, Cesaro Pavese poeta italiarran bere buruaz bestein aurretik idatzitako poema ilun, gordin eta ederra. Gero Xabier Letek traduzituta. Tokadiskozik ez dut izan, eta badakat gogua modernuak esateuen analogikoko grano hori entzuteko, baina oraingoz horrena gailuan eta WAP formatuan. Wilcoko Atxona, el puto amo, Nels Klein. Usurbilgo Mikel Laboa plazan handagon harrizko plataforma moduko bat, metro bat bera jetxita eta magikoa. Usurbilen baita ere, Otzikaran hasieretan, Usurbilgo Zarretxian, genuen kontzertu gaztezin bat. Brixton Academy Londreskoa. La polla insurrecto, kaseta. Rodeo Idiotenji.